Nere ustez Getxo foto ezinbesteko hitzordua bihurtu da Getxon, eta ez bakarrik Getxonik gehiago azpimarratu nahiko nuke, hainbat arrazoiengatik. Ez da lehenengoa, argazkilaritzaren adierazpen artistikoaren bitartez munduan pilpilan dauden kultur joera berriak herritar getxostarrei eta bizitatzen gaituztenei helaraztea ahalbidetzen duelako, eta horrek aberastu egiten gaituelako dudarik gabe. Eta bigarrena, eta Getxo fotok kulturaren aldeko apostu garbia egiten duen udalerrian irudi freskoa eta kosmopolita eskaintzen diolako munduari, eta hori ere importantea da guretzat. Datu batzuk aipatzeagaitik, iaz 75.000 pertsona inguru gozatu zuten argazki instalazioekin, jaialdia sortu zenetik bildutako jende kopuru handiena izanez. Datu hori Getxo foto nazioarte mailako ezagutza eta divulgazio kultur ekitaldi bezala, hala nola udalerriko sustapen ekonomiko eta turistikoa bultzatzeko beste ekintza bat gehiago bezala, sendo dagoela esaten ahalbideratzen digute.